Zer izan zen Hego Vietnam? Herrialde burujabe bat, Gerra hotzaren fitxa bat. edo porrot egindako esperimentu politiko bat. Zer leku izan zuen Hego Vietnamek bandungiko testu inguruan? Eta zergatik iraun zuen hain gutxi? Bideo honetan estatu efimero honen historia aztertuko dugu. 1954tik 1965 hogeigarren mendeko gatazka gordin baten bihotzean. Hego Vietnamen historia Frantziarekin hasten da. 19. mendearen amaieratik aurrera, frantsesek Indotxina, hau da, Vietnam, Laos eta Kambodiaz osatutako kolonia, kontrolatzen zuten, botere politikoa eta ekonomikoa ezarriz. Bigarren Mundu Gerraren ondoren, independentzia mugimenduek indarra hartu zuten. Ho Chi Minh buru zuen Viet Minhek komunismoa eta nazionalismoa uztartu zituen, eta kolonialismoaren aurkako erresistentzia eraginkorra antolatu zuen. 1954ean, Frantziaren kolonialismoaren aurkako borroka Dien Bien Phunen amaitu zen. Han, frantses armada erabat garaitu zuten Viet Minheko indarrek. Porrot militar horrek mingarria eta garestia izan zen Frantziarentzat, eta atzera egitea behartu zion. Porrotaren ondoren, urte berdinean, Genebako akordioek Vietnam bi zatitan banatzea erabaki zuten. Ipar Vietnam eta Hego Vietnam. Iparraldea erregimen komunistaren menpe gelditu zen, eta hegoaldea Amerikako Estatu Batuaren babespean. 1955ean, Hego Vietnameko Errepublika sortu zen. Ngo Diemek boterea hartu zuen, Amerikako Estatu Batuaren babesarekin. Hauteskunde libreak baztertzen zituen eta oposizioa zapaltzen zuen. Erregimen autoritario bat ezarriz. Hasieratik, biztanleriaren zati handi batek, batez ere nekazariak, ez zuen gobernuaren zilegitasuna onartu. Ustelkeriak eta autoritarismoak markatutako erregimena baitzen. Urte berean, Bandugen, Asiako eta Afrikako 29 herrialdeek bilera historiko bat egin zuten. Botere kolonialen eta mendebaldeko eskuartzearen aurkako burujabetza benetakoa eskatzeko. Bandung, subiranotasun eta neutraltasun nahia irudikatzen zuen bitartean, Diemen gobernuak kontrakoa adierazten zuen. Kanpotik inposatutako eredu bat, gerra hotzaren interesen zerbitzura. Horrela, Bandugen independentzia aldarrikapena eta Hego Vietnamen mendekotasuna kontrajarrita ageri ziren. 1960ko hamarkaden hasieran, Vietcong, Vietnamgo askapenerako Fronte Nazionala, matxino komunista eta nazionalistek Hego Vietnamgo gobernuaren aurkako borroka abiatu zuten. Mugimendu honek Ipar Vietnamgo laguntza politiko eta militarra jasotzen zuen, eta bertako nekazari askoren babesa lortu zuen, herrialdearen egoera sozioekonomikoari eta gobernuari estelkeriari esker. AEBek komunismoaren edapena geldiarazteko doktrina jarraikiz 1975ean esku hartu zuen zuzenean. Tropak bidali, bombardaketak hasi eta gerra indarra areagotu zuen. Baina Vietcongek estrategia irregular eta ez konbentzionalak baliatu zituen. Basoetan eskutatuta, tunelesaretan mugituta eta gerra luzatuz, AEBak nekatuta moralki gatu zituen. Hegoaldeko armada AEBrekin aliatu zena menpekoa eta motivazio gutxikoa zen. 1978ko Tet ofentsibak mugarri izan zen. Naiz eta militarrean porrota izan Vietcongentzat, psikologikoki eta politikoki AEBen gizarteari eta gobernuari kolpe handia eman zion. Gerra irabazteko ilusia kolokoan geratu zen eta protestak AEBko kaleetan areagotu ziren. 1973an Parisko Bake Akordioek AEBren erretiratzea ekarri zuten, baina Hego Vietnam babesik gabe eta ahul geratu zen. Diru laguntzak gutxitzen joan ziren, eta herritarren morala hondoratu zen. Azkenik, 1975ko apirilaren 30ean, Ipar Vietnamgo tropak Saigon hiriburua hartu zuten. Hego Vietnam desegin egin zen, eta Vietnam batu zen, gobernu komunista bakar baten pean. Gerra amaitu zen, baina utzitako ondorio sozial, politiko eta ekonomikoak urtez luzez nabarmenak izan ziren. Batzuentzat mendebaldearen demokrazia esperimentu hutsa. Bestei dagokionez, gerra hotzaren produktu artifiziala. Hainbat adituen arabera, gatazka ideologikoa izan zen, eta ez soilik nazionalista. Herrialdeak ez zuen berezko egiturarik, eta Amerikako Estatu Batuaren menpekotasunak bizkortu zuen porrota. Herritaren ikuspuntutik, gerra osteko urteak gogorrak izan ziren. Errepresioa, berriro esteko esparruak, milaka erbezeratu, eta bar.
Hego Vietnam desagertu zen, baina haren istorioa garrantzitsua da. Mendebaldeko esku hartzen mugak ulertzeko. Hego Vietnam ez zen herrialde bat soilik. Gatazka geopolitiko baten isla izan zen. Bandungiko esperantza eta gerra hotzaren parte hartzearen arteko talkaren ondorioa baizik. Historia ulertzea ezinbestekoa da mundu garaikidea interpretatzeko.